Arratsaldeon Deneri, Ongi Etori. Good afternoon and welcome everyone. And thank you for coming this afternoon on this special day here at the Basque Cultural Center for NADO's Bertsolari Saioa. And this event is a product, see, there's a young Bertsolari right there. Some fresh air coming in. This is a new program for the North American Basque Organization, started in 2002. And of course, leave it to the Bertsolaris to give it a 5-letter name where I have to put my glasses on. Bertsolaritzari Agnarasa Beritu American. Give new breath to Bertsolaritza in America. So that was in 2022. The purpose of this new program was to keep the art going by having special events, international events like we're having today, and also to have a Bertsolari school, Bertso Escola. I think a very ambitious project. But today, in less than 2 years, we're going to see the product of that with 2 Bertsolaris from that program that will be performing today. Oyer and Nerea Ezaiza. I think even the most ambitious people wouldn't believe in less than 2 years that school would produce 2 Bertsolaris that are going to perform for you today. But here we are. Also, we have a special guest, honorary guest for NADO here today, and that's Jesus Arriada. Of course, Jesus is a retired Bertsolari. He sang for us for decades in California and the Western United States. So, Jesus Mileshke, and of course he's here with his lovely wife, Maria. We have a program here today with all the details, and if you like this program, there's a way you can support it. You can make a tax-deductible donation. We have a QR code here, and you can mail our treasurer a check. So without further ado, I'm going to hand it over to Micaela Gocoechea, who's our NABO music director, and she will be today's subject giver and MC. Micaela. Mi esker, Filip. Bertsolariak, etorri eman duzue. As they're entering the stage, just wanted to give you a quick welcome from us as well. Thank you all for being here. And we're so excited to share this with all of you. As you know, these events are usually done in Euskera, and so most of it, what you'll be hearing, will be in Euskera, but we have Xavi Faya and Valerie Arechea back there helping us with translations, which you'll see on the screen. So, big thank you to them. All right, so without further ado, we'll switch into Basque and we'll start our performance. Vale. Bertso saioari hasiera emateko, estatu batuetan bizi diren bertsolariei eskatuko diegu mikrofonora hurbildu eta bina bertso kantatzeko ongi etorri gisa. Beraz, Martin, Johnny, Oyer, Nerea eta Todor. Arratsaldeon denai, ordu aldu zaigu, oin bat jende aurrean poza ematen digu.
Bertsolaritza zer den gaur dugu testigu, bi adjunta bi gazte eta hiru aingeru, denako zaraztera etorri gera gu. Eskerra nahi dut bihurtu, unat etorri zireztela. Zue gabe egun hau, etzaiken izan ezola. Nola sendi naizen zuekin, esanen dut bain behala. Iduritzen zazuekilan, gaur eskua dinagola, gaur eskua dinagola. Arratsaldeon, ongi etorri, nola zirate zer moduz? Gu hemen aidian baldin bagabiltz, zuekin zazue gogorputz. Baina ez gaude hemen bakarrik, ez gaude hemen gure kabuz. Goza ditzagun gero izarrak, Ibarzabalta arzaiuz. Euskal Herritik datozkigu gaur, bertsolarion ta finak. Maialen Xabi eta Nerea, ongi etorri jakina. Eskerrik asko Euskal Etxea, hau primerako ekina. Gai jartzailea ta itzultzaileak, ta baita ere streamina. San Frantziskoko zuen etxe hau dute Euskal Etxe maitena. Hemen aurkitzen baitugu beti, bertso zalerik zalena. Gainera talde ederra dugu, ta Xabiren itzulpena. Bera saioa izan liteke, denontzako gozamena. Naiz hau ez dudanik San Frantziskon, egingo dudan lehena. Urduri daukat barrena, mingaina erdi errena. Hala ere bertsoz gogotsu nator, ematera dudan dena. Baina bazpare emaidazue, hanka sartzeko baimena. Hau ikusteak neri pozten dit, bihotza eta barrena, eta jendea eskertu nahi dut, gaurko egunean urrena. Hau dugu hemen lehenbizikoa eta gainera zarrena. San Frantziskoko lekua dugu,
bersotako ederrena, San Franciscoko lekua dugu, denetan ederrena. Nola sendi naizen hemen, nahi duzu eri aitortu, urusago hemen mano, ni honenaik gertatu. Anitz urtez aurten bezala, nahi nukenik segitu, zuen ondoan bizi baniz, nehoizelaik ilundu. Zuen ondoan bizi baniz, nehoizelaik ilundu. Gutxi batzuek Ameriketan hasi zenuten eskola. Gu orain gaude arnaz berritzen bertsoaren zirimola. Hasi gaitezen beraz egalka, hautsi dezagun kaiola. Lehengo eskolak oraingoari bultza egin diezaiola. Lehengo eskolak oraingoari bultza egin diezaiola. Lehengo eskolak oraingoari bultzaiteko desioa. Lehenengo aldiz hemen zuekin badaukagu presioa. Baina pozik eta oso alai, gaur eingo innovazioa. San Franciscon etorri geragu, daukau kriston ilusioa. San Franciscora etorri geragu, daukau kriston ilusioa. Holtza beran elkartu gera, oraina eta geroa. Hau ikusita nire bihotza daukat gaurkoan beroa. Nerea eta oier hemen dabiltza, zabaltzen beren egoa. Berso eskolan sortzen gabiltza, berso erreleboa. Berso eskolan sortzen gabiltza, gu berso erreleboa. Eskerrik asko. Segidan, Euskal Herritik etorritako bersolari gonbidatuak aurkeztuko dizkizuet. Nerea Ibarzabal Zalegi, Markina Semengoa da eta 1984an jaio zen. Ikasketaz kazetaria eta jardunez bersolaria eta idazlea da. Gidoilari eta prentsako kolaboratzaile lanetan ere aritua. Umetan hasi zen berso eskolan eta gazteentzako txapelketa eta sariketetan ibilbidea egin zuen. Egungo Bizkaiko txapelduna da eta 2022ko bersolari txapelketa nagusiko finalista.
Iaz argitaratu zen Bar Gloria, bere lehenengo eleberria. 2015ko Boizeko jaialdian parte hartu zuen Xabi Paiarekin. Ongi etorri Nerea. Eta Maialen Arzaiuz Endaiarra, Donibane Loitzunen sortu zen 1980ean. Bertsolaria eta itzultzailea da, eta azken urte hauetan telebistako aurkezlea ETB bateko Bibazuek saioan. Itzultzaile lanetan komikiak eta aurrentzako liburuak itzultzen ditu euskarara, hala nola, Asterix eta Obelixen komikiak. Bertsolari gisa aldiz, eskolarteko Euskal Herriko txapelketetan hainbat txapel irabazi ondoren, helduen mailako txapelketetan honako emaitzak lortu ditu. Xilaban finalista parte hartze guztietan, 2014an txapeldun orde izanik, eta txapelketa nagusian final erdietan sartu da parte hartze guztietan. 2009an, 2017an eta 2022an. Ongi etorri Maialen. Orain, hurbildu mikrofonora eta kanta ezazue agur bana. Arratsalde on ongi etorri, egunak merezi baitu, guk dena airean idazten dugu, zuek pantailan jarraitu. Kalifornia nahiko genuke, bertsoen bidez alaitu, kontinenteek banatu arren, mundu batek batzen gaitu. Kontinenteek banatu arren, mundu batek batzen gaitu. Asi aintzin mil esker, esan nahiko nuke, Euskal Etxe hau baita bertsoen arkupe, nik amets bat bete dut, bidai honen truke, zuek duzuen dena, eman diguzute, orain gure onena merezi duzute, orain gure onena merezi duzute. Neskak jarraituko du. San Frantziskon ez da egunero bertsoak zuzenean entzuteko aukera izaten. Are gutxiago gaurkoa bezalako saio berezi batean. Saioa hasteko kanta itzazue Iruna bertso librean. San Frantziskon ez da egunero bertsoak zuzenean entzuteko aukera izaten. Are gutxiago gaurkoa bezalako saio berezi batean. Saioa hasteko kanta itzazue Iruna bertso librean. Ez naiz lizaso, ez mendiluze, ez daukat hainbeste taula, atzo martxoak 8 zen eta aldatu dugu formula, baina egia da behin etorrita, erakutsi nahi dugula, emakume eta gazteok ere bertsotan badaki
bertxotan badakigula. Gizon izenak ainugariak, lehenean ta atzoan, nesken izenik ez zuten sartzen, historiaren altzoan. Abiadu naiz aldaketak iristen diren, abiadura mantxoan. Gaur neskak ere plazetan gaudeta ez bakarrik martxoan. Gaur neskak ere plazetan gaude ta ez bakarrik martxoan. Aldaketa da emakumeoi, eman digutela hitza, ta behin holtzara igo ezkero, nola ez gintaizke mintza. Berdin da lana, berdin mundua, berdin da bertsolaritza. Emakumerik izango ez balitz, zer litzateke bizitza. Emakumerik izango ez balitz, zer litzateke bizitza. Ba gure aurrean hainbeste lagun, guk ezin noski kontatu, ta zorionez Euskal Herria eta mundua aldatu. Naizta gizonek emakumeak sarri bertxotan aipatu, besteak gutaz aritu ordez hobe geronek kantatu. Besteak gutaz aritu ordez hobe geronek kantatu. Bai gure hitzak, gure ideiak, hartu ditugu gure gain. Zuen kasua aipatu nahi dut, merezi bai luke orain. Hainbeste gizon Amerikara, etorri zineten hartzain. Baina eskerrak emakumeak, etxean zenituzten zain. Baina eskerrak emakumeak, etxean zenituzten zain. Ta emakumeek lan guztietan, zenolako talentua, baina gerora iritsi oida, aitortzaren momentua. Gaur zuentzako musu bero bat, gozoa eta gertua. Ea historiak ematen dien merezi duten lekua. Ea historiak ematen dien merezi duten lekua. Ama alabak dira.
Alaba Amerikara doa uda pasatzera, familiaren etxean eta berak uda pasatzera familiaren etxean eta berak bakarrik prestatu du maleta. Amak maleta hartu eta ereki egin du barruan gorde duena aztertzeko. Ama alabak dira. Alaba Amerikara doa uda pasatzera familiaren etxean eta berak bakarrik prestatu du maleta. Amak maleta hartu eta ereki egin du barruan gorde duena aztertzeko. Gure alaba gazteak hainbeste bertuten, horko zigarro pila zenbatuko nuke, ta bestelako belar arraroen truke. Aduanan guztiak kenduko dizute, aduanan guztiak kenduko dizute. Begiak oso zorrotz jarrita daukazu, zure mezuak egin adit enbarazu, lasainik aduanan eginen dut kasu, bestela ere hemen zuk kendu ohi didazu, bestela ere hemen zuk kendu ohi didazu. Sarri erretzen duzu naiz eta nik kendu, begirada berriro maletan zuzendu, bitop baino ez dizuzuta nola mantendu, zu bero zaude baina anotz egiten du, zu bero zaude baina anotz egiten du. Ama zaude alasaita zaude isila, nik ideiak baditut buru ontan pila, naiz eta haundia den dena da hurbila. Miamira joango naiz ni eguzki bila, Miamira joango naiz ni eguzki bila. Miamira joan da zureak egin du, haini gonbidatu, haini ere gonbidatu ahalko banindu. Han jende asko dago zentzua sumindu, zestalari batekin zu ez maite mindu, zestalari batekin zu ez maite mindu. Naiz zestalariekin odolak irakin, lasai enaiz fidatzen pelotariekin, hartu belar zigarro eta bitopekin, kendu beldurrak eta etorri nerekin, kendu beldurrak eta etorri nerekin.
Gaur zuk segitzazu zeure emariak, dena galduarren gorde horko gauza biak. Pasaportea eta kulero garbiak, pasaportea eta kulero garbiak. Berriro jarri nauzu urduri eta xut, eta egia esan dena dakizuzuk, bai kulero galtzerdi hartu ditut batzuk, ta gero garbitzeko ekarriko dizut, ta gero garbitzeko ekarriko dizut. Bertsolariak bapatean ari direla argi gera dadin, publikoko pertsona bati eskatuko diogu gai bat jartzeko edo hitz bat esateko, eta bertsolariek abiapuntu horrekin kantatu beharko dute. Ariketa hau egiteko, hurbildu daitezela mikrofonora Maialen Arzaiuz, Todor Azurtza, Martin Goikoetxea eta Nerea Ezeiza. If anybody has an idea for a topic or a word, now's your chance. Here. The importance of learning Triquitisha in a Basque family. She said, I'll say it in English, the importance of learning Triquitisha in a Basque family. Sendi euskaldun batean Triquitisha ikastearen garrantzia. Gaia ederroi da erabakia, horrek ekartzen digu bai guri jakia, eta gainera dugu oso egokia, gai horrentzako hemen badago tokia. Lararai, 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 badago tokia. Dantzan ez dut ikasi, bizitzan oraino, nik zangoetan badut, trumoi eta laino. Naiz jarri izan dudan 11 empeño, hobe Trikitixa jo dantzan egin baino. Larai, lararai, lararai, dantzan egin baino. Maialen esan dezu, egia gordina, Trikitixa daukagu, musika oso fina, dantzan egiteko ta oso abil jakina, fandangoa joko dugu, ta baita harina. Larai, lararai, lararai, ta harina, harina.
Euskal kulturan parte dugu trikitisa. Ematen du jaietan handia bizitza, baina honetaz leike ere hemen bintza, polita liteke ere ikastea euskal hitza. Lara, lara, la, lara, la, ikaste euskal hitza. Maialenek esan du, zangoik ez du altzatzen, badakizuten izer duten oain pentsatzen, eta hau esatea enaiz ni lotxatzen, zu soinu jotzen hasi, eta ni dantzatzen, lararai, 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 eta ni dantzatzen. Baina soinurik ez dut, nik joa sekula, eta hasi ezkero ondokoak burla, baina pentsatua dut, nik Martin formula, balsean elkarrekin egingo dugula. Larai, lararai, lararai, egingo dugula. Balseko argazkiak engoitugu pila, eta trikitixakin jotzen gu abila. Gustora gabiltza hemen eiten kanta pila, ta baita ere festa deu denok hemen bila. Larai, lararai, lararai, denok hemen bila. Trikia entzundazue jarriko dantzetan, harin fandango eta olakoetan, eta zuek zaudetela elkar besoetan, trikiakin batera ni nauzue kopletan. Larai, laralai, laralai, ni nauzue kopletan. Maialen egin zaigu, oraintzen esnatu, nola dantzatu nahi dun, bera du asmatu, baltzean erekin, nahi luke animatu, eltzaiz eza gehiegi, nekin arrimatu. Lararai, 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 nekin arrimatu. Nik aizpa bat badaukat, itxaso da deitzen, beti ezagutu dut, trikitixa jotzen, naiz aitarekin naizen, ni bertsotan hartzen, aizparekin ikasi dut ola kantatzen. Larai, lararai, lararai, dut ola kantatzen. Aizparekin kantatzen ikasi dezuantza,
eta trikitixa zain, ez da ez bat txantxa. Hemen gaude zuekin, ederran balantza, ta gero pikonakin, eingo aldeu balantza. Larai, lararai, lararai, eingo aldeu balantza. Oraingoz egin behar bertsotan guk lana, naiz ta hause liteken denontzako zama. Eta ederra dezu pikonakin plana, ez dut ondo dantzatu pikona edana. Larai, laralai, laralai, pikona edana. Soinu jotzale bator, atzean da gordez. Horre joko digu, trikiaren ordez. Sarria ziko zaigu, hori den merezedez. Guri jotzere torri, zaigu gaur mercedes. Lararai, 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 guri gaur mercedes. Nik gitarra jotzen dut, trikitixa zero, alere beldurtzerik, etzazu espero. Trikitixa joko dut, goxo eta pero, pikona eta jaibola probatu ezkero. Larai, lararai, lararai, probatu ezkero. Pikona eta jaibola, barrara begira, trikiti sartuko deu, saiatu zikira. Fandangotarinarin, dantza egin tira, eta egingo degu, denok gudiz dira. Larai, lararai, lararai, denok gudiz dira. Trikiakin arituz batera bestera, jarraitu beharko da oraintxe aurrera. Trikiakin eginda gaurkoan galdera, txistu alboka ta beste badago aukera. Larai, laralai, laralai, badago aukera. Nerea, hurbildu mesedez. Nerea, 2 puntu jarriko dizkizut bertso 2 osatzeko. Hauxe duzu lehenengoa. Nola ikusten duzu euskal diaspora? Urruti ikusten dut, etxetik kanpora. Jendea joan dela urteetan gora, baina bizi berritzen ere joango da. Hauxe bigarrena.
Amerikan bizi da euskaldun ugari. Hemen ekin zioten euren bideari, neuk ere hemen dauzkat berez osababi, bat zerutik egongo dena niri adi. Eta orain, hause duzu bertso bat osatzeko azken puntua. Halakoetan ez dut jakiten barre edo negar egin. Halakoetan ez dut jakiten barre edo negar egin. Jaiotzen gara eta urteak igarotzen dira arin, 15ekin dena ederra, poza ezin da ekidin, gaur 30 beteak ditut, eta aiama ze adin, gazteta heldu sentitzen bainaiz, hain berdin ta hain desberdin, halakoetan ez dut jakiten, barre ala negar egin. Tabu jolaserako hitza, berehala emango dizut nerea. Baina lehenbizi entzulei azalduko diet nola den ariketa. Nik hitz bat esango diot belarrira nereari. Eta berak hitz hori azaldu beharko du, hitza bera aipatu gabe. Bertsoa amaitzean entzuleek ozenki esan beharko dute zein den hitza euren ustez. Inork ez balu asmatuko, beste bertso bat kantatu beharko du norbaitek hitza asmatu arte. Ez dakit barrez edo negarrez kantatu, sentsazio hau ezin da erraz kontatu, sabelaren barrura mamu beltz bat sartu, eta janari bila guk denbora hartu, zorionez ez dugu guk asko pasatu. Gosea da hitza. Gosea, hunger. Bueno. Jarraituko dugu, orain, Maialen eta Nerearekin. Zuek biak korrikaren antolatzaileak zarete. Korrika euskararen alde urte birik behin egiten den lasterketa berezia da. Jendea korrika egiteko gero eta alferragoa dela ikusita, eskatu dizuete euskararen aldeko beste ekimen bat asmatzeko.
jende gehiago erakarriko duena. Zuek biak korrikaren antolatzaileak zarete. Korrika euskararen alde urte birik behin egiten den lasterketa berezia da. Jendea korrika egiteko gero eta alferragoa dela ikusita, eskatu dizuete euskararen aldeko beste ekimen bat asmatzeko, jende gehiago erakarriko duena. Jendeak oinak ditu, zementuz beteta, ibiltzen hasieta, galtzen du oreka, korrika egiteko, alferra da eta antolatu dezagun, Tesla lasterketa, antolatu dezagun, Tesla lasterketa. Ba hori antolatzen badaukagu lana, noski emango luke Kriston zeresana. San Franciscon ikusi baititut Japana, txofer gabeko kotxen autokaravana, txofer gabeko kotxen autokaravana. Korrika etzaizkigu hurbiltzen ondora, beraz siestarekin eingo dut aproba, orlotan pasatzea 2 astetik gora, hortara jende asko animatuko da, hortara jende asko animatuko da. Bai zurrunga artean nolako parranda, 1.000 milioi euskaldun lurrean etzanda, baina otordurako ere hartu txanda, janedanan undagon euskalduna handa, janedanan undagon euskalduna handa. Jendeak egin nahi du, ai herritik alde, eta bidaiatxo bat prestatu de balde, prestatu kaipirina, 3-4 bat balde, goazen denak Cancuna euskararen alde, goazen denak Cancuna euskararen alde. Ta Cancun euskaldunez beteta handitu, ondartza ederretan hizketan aritu, konpromiso guztiak beharko baititu, hankak geldiegon arren mingaina mugitu, hankak geldiegon arren mingaina mugitu. Orain, Maialen, puntua emango dizut. Hauxe duzu lehen puntua. Euskara osasuntsu.
barkatu. Bueno, lehengo soinua. Euskara osasuntsu aldago gaur egun. Ez dakit behar hainbat mintzatzen aldugun, elkartu gaitezela familita lagun, eta gure artean erabil dezagun. Eta hause bigarrena. Ameriketan ere korrikaren alde. Bildu zaiteztela ba, 3-4 bat talde, nik ere egingo dut zuengana alde, ta euskararen gatik korrikate balde. Hauxe duzu bertsoa osatzeko azken puntua. Etorkizuna alda daiteke batera eginez gero. Etorkizuna alda daiteke batera eginez gero. Egia esan gai hau ez nuen, une honetan espero, mundu honetan arazo asko, ta konponbideak zero, zoritxarrean jende asko da, pobreziaren bezero, ilusioa jarriko balitz, eta gogorik balego, etorkizuna alda daiteke, batera eginez gero. Etorkizuna alda daiteke, batera eginez gero. Eta orain tabu berriro jolastoko dugu. Jokatuko dugu, barkatu. Hauxe da zure hitza. Aipatu didan hitza, sentimendu bat da, atzo hurbildu ginen hegazkinetara, pasa Groenlandia, pasatu Kanada, gero ohera joan eta ezin ara, eta gure begitan pixu handi bat bada, eta gure begitan pixu handi bat bada.
Logura da hitza. Sleepiness. Orain, hurbildu Nerea Ibarzabal, Johnny Kurutxet eta Oier Pastor. Zu, Nerea, Amerikarra zara. DNA proba egin duzu zure jatorria jakiteko eta jakinarazi dizute euskal sustraiak dituzula. Jakin mina piztu zaizunez, orain San Franciscoko euskal etxera joan zara erantzun bila. Oier eta Johnny aurkitu dituzu bertan. Zu, Nerea, Amerikarra zara. DNA proba egin duzu zure jatorria jakiteko eta jakinarazi dizute euskal sustraiak dituzula. Jakin mina piztu zaizunez. Orain San Franciscoko euskal etxera joan zara erantzun bila. Oier eta Johnny aurkitu dituzu bertan. Hau dau aretoa, ez da ez zatarra, jendeak kontrolatzen du hemen zakarra. Euskaldun atera zait denearen marra, baina ez dakitote den ona edo txarra. Asko atsegin albazu hemen kusirik, eta erranen dauzu zer sendi dudanik. Aspaldi hontan munduan izanik, edo kursi zubezen emakume ederrik. Eio zuzu kasu dene amarra horri, horrek egia beste ez duta igorri. Hemen jana eta edana dugu gida horri, ta asko ez gara beraz nerea ongi etorri. Euskaldunak badira 11 txokotan, Amerikara heldu sortuak Europan. 11 metro bada horko frontoi hortan, jaiotzatik aldakit dantzan ta pelotan. Gure fronton arrezu duzu ikusi, ez dut uste hori egina den gaizki. Pena partxo badonik orain erekin, pilotan enaikinik gehi jagosegin. Beraz euskaldun zara hori pentsatzea, hobe zenuke holan hori hautatzea, dantzan eta pelotan holan azaltzea, desberdina da baina hemen demostratzea. Ibiliko naiz nahiko modu berezian, pelotan ez daukadan nire trebezian.
baina euskalduna denak bere lizentzian, nik ere rantxotxo bat nahi dut erentzia. Eza altzia errentzia katinin Amerikara, hemen sori beharko duzu utzi bazterrera. Lehengo garaietik diferentzia horreikora, asko heldu dira berzegin zorren pagatzera. Rantxoa nahi duzula diozu zukari, baina gauzak eskatu, baina ezin da egin. Hemen dantza pilotan guk egiten duguekin, baina diru kontutan Jonikin hitz egin. Bueno, gaur ikasi dut euskalduna zer den, ta erentzia handirik nola ez den hemen. Hobe ezpanintz jaio markinan ataunen, eta denda txiki bat jarri Chinatownen. Pilota uzezagun horrei bazterrera, Andreanik oraizuta dut arrangura. Kusi bano holakoak izanen zirela, amari eskatuko nimpian tomemani mundura. Orain Maialen, urbildu mesedez, hauxe duzu 3 berso osatzeko gaia. Ez diozu sekula barkatuko. Ez diozu sekula barkatuko. Euskal Herrian naizta jaio zen, eta bertan zen hazia. Nere osabak gure herria, aspaldi zuen utzia. Eta geroztik Ameriketan dugu erdi antzia. Ezagutzeko banuen baina, gogoa eta antxia. Baina jakin dut gertatu dena, ta sentitzen dut etxia. Gure osabak, gure aizpa
bera laguntzen nik ez dut pasa, nere bizitza osoa, igual izan du arditartean, koiote edo otsoa. Azken aldian omen ginuen, erdi hilik ta gaixoa, ta aizpa ainda kaltegarria, fidakaitz eta goxoa, baina buruan bakarrik dauka bertsoa eta bertsoa, abandonatu egingo digu gure osabaren rantxoa, abandonatu egingo digu gure osabaren rantxoa. Ta horregatik haserrenago, ta sentitzen dut kaltea, naizta pentsatu ahaztu zazu, ahaztu eta pakea, enuen uste zeren zitan gure aizpari ematea, ta enuen uste dena utzita, bera bertara joatea, ta gaur esan dit ideia bat dut, ta entzun aizpa maitea, gaur pentsatu dut rantxo horretan McDonald's bat egitea, gaur pentsatu dut rantxo horretan McDonald's bat egitea. Orain Nerea eta Maialen. San Frantziskora etorri zarete bertso saioa egitera. Badakizue jende askok ez duela euskera ulertzen, eta Xabi itzulpenak egiten ari da zuzenean Valerirekin. Bertsoak bota bitartean, jendeak erreakzio arraroak egiten ditu, eta konturatzen zarete Xabi ez dela benetako itzulpenak egiten ari. San Frantziskora etorri zarete bertso saioa egitera. Badakizue jende askok ez duela euskera ulertzen, eta Xabi itzulpenak egiten ari da zuzenean Valerirekin. Bertsoak bota bitartean, jendeak erreakzio arraroak egiten ditu, eta konturatzen zarete Xabi ez dela benetako itzulpenak egiten ari. Hor etorri zen Xabi, horren buru trebez, itzultzeko eskatu zioten mesedez. San Frantziskon jendeak ulertzeko xedez, hori esan zuen bai, baina bueno berez, horrek ez daki inglesez eta euskeraz ere ez. Horrek ez daki inglesez eta euskeraz
Zer esan behar diot itzultzaile honi, gure artean ez da ez bake ez harmoni, nere bertso onenak kantatzen nagoni, nere erentzi kontu ta nere agoni, ta berak idatzi du maite zaitut Joni, ta berak idatzi du maite zaitut Joni. Joni maitagarria den arren benetan, Xabi ezin zen ibili langintza honetan. Gu ontxe ari gara bertxotan brometan, ta txarra baldin bada gure erdietan, egin barre jartzen du parentesietan, egin barre jartzen du parentesietan. Nik ala kantatu dut gaizki behar bada, ze pozik heldu naizen Kaliforniara, ta berak hau jarri du difentzia bada. Bai, San Francisco oso polita da ara, baina Euskal Herri askoz politagoa da. Baina Euskal Herri askoz politagoa da. Horrelakorik ezin dugu esan hemen, naiz neuretzako ere hori egia den. Bertsoa jarri behar zen argi eta garden, baina agian Xabik hor jarriko zuen, katuen ta txakurren bideo bat YouTubeen, katuen ta txakurren bideo bat YouTubeen. Hor atzean ditugu mahaian eseri, bertso saioa dute adi segi, bat hitz ez da bestea, klik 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 tekleri, eta beraz duda bat sortua zait neri, erruduna den Xabi edo den Valeri, erruduna den Xabi edo den Valeri. Biek osatzen dute biko bat bakarra, ta hasiera baten naizka etzen txarra. Balerik jasaten du Xabiren marmarra, idatzita idatzi dabiltirritarra, ia borratzeraino huella daktilarra, ia borratzeraino huella daktilarra. Itzulpenak egiten
baina ideia bat dut egidazu kasu, zuk nahi duzuna jarri behar baldin baduzu, Salvadorren bertsoak idatzi itzazu, Salvadorren bertsoak idatzi itzazu. Orain Nerea emango dizut gaia. Hauxe duzu gaia 3 berso kantatzeko nahi duzun doinu eta neurrian. Ez diozu amari kontatuko. Ez diozu amari kontatuko. Amerikara joan nintzen, nire maleta hartuta, aurretiaz nire amak oso ondo miatuta, inglesez ikasi naita, kanpoan zenbait hitz-truka, bizitza aldatu zaidala, oraingoan ezin uka, bueltan nator etxerata, barru denak mugituta, nola aitortuko diot, nire amari zer uka, Miamiko zestalari batekin maite minduta, Miamiko zestalari batekin maite minduta. Batera egin ditugu, hondartzan zenbait gau pasa, Miami Beach patinekin, horren beste orduz pasa, eta maite min kontua, sekula ez da erraza, bere ahotik hartu nahi, nuke betiko arnasa, han frontoia itxi dute, ta etorkizun eskasa, neurekin ekarri dutoin, moldatzeko bere kasa, zen markinako frontoian, eskaini diote plaza, zen markinako frontoian, eskaini diote plaza. Maite min debekatua, ta etxekoentzat drama, amak ez ditu gustuko, ta zestalari
andana, Miamin utz nezakeen, han eman da musu bana. Baina bihotzeko grinak, bera ekartzera narama. Mutil laguna maleta baten kabitu zaidana, etxeraino ekarri dut, garraiatuz bere zama. Ea egunak pasata ezten konturatzen ama, ea egunak pasata ezten konturatzen ama. Gaur egun berezia da, gaurko saioa egiteagatik ez ezik, baina nerearen urte betetzea da. Gaur 30 urte betetzen ditu. Zorionak zuri, zorionak zuri, zorionak nerea, zorionak zuri. Ze ederrak kandela guzti hoien garrak, naiz birikak dauzkadan nekatu xamarrak. Pisutsuak suertatu dira 30, baina zuen ondoan ez dira hain txarrak. Aste hontan gubio gaude bai suertean, zerbait egin gentzake gubion artean. Nik astelenen nituen zuk larun batean, pastel hori jango dugu gubio batean. Zure urte betetzea, goitito dauneri gogoa. Beti gustatzen zat Andre ederren modua. Baina aitortuko dela oso, zer dutan ere gogoa. Urte betetzerik gabere, hartuko du zure musua. Jonik kantatu dizu, ta Martinek ezti, nik badut ere bertso da abesti. Oroitu abenduak 27, beste bertso saio bat espero dut noski. Hogeita mar dituzu hoiek dira denak,
Martinek eta Jonik dituzten laurdenak. 30 betetzen hautsita eskemak, txarrago izango dira gero datozenak. Oier hitz sakona bai egia darama, urte betetzegunean egin dezu lana, baina behar bada ez da hain txarra hau plana, ta gero ospatzeko hartu patxarana. Zorionak nerea Bizkaiko erregina, bertsotan zuzaitugu ona eta fina, 30 dituzu da gauza harina, nahiago nukenik gaur izan zure adina. Saioa amaitzen joan behar dugu, baina azken agurra kantatu aurretik, eskatuko dizuet 7 bertsolariei koplatan aritzeko librea. Gure saioa izan da ederra eta oso berezia, baina non den montrae daukazue gaurkoan nire herentzia. Herentziaren bila hauek etorri dira gogotik, ia berekin eramaten duten hemendik edo San Frantziskotik. Hemenago oraintxe plazerrez beterik, aspaldian ez dut izan horlako egonik. Enik alban noen noke horrondo, nahi Andre Bioren ondotik. Zazpi bertsolari hemen goian, bertso hitzekin jantziak, errepresentatzen ditugunak, zazpi euskal probintziak. Zazpi probintzi barreiatuak, lurralde baten barrena, eta gaurkoan nahiko argi da zein dugun 8. Hemen ibili gara gu pozez, ta bota segi samarrak, baina denak ez dira hemen egin, non daude Arabarra. Oier arabarrak dituzuzuk
ekarri orain burura. Hemen bertxotan zuekin gabiltz, hitz egiten ba mundura. Gure artean hemen beste bat, bertsolaria ere dako. Besarkada handi bat gaurkoan, bihotzetik zuri Alfaro. Zazpi probintziz hitz egin eta hori gauza ederrena. San Franciscotik gu gaur atera 8. Atsegin ez nago ni bazuen artean, erran behar da zuet darko moldean, zuekin nahi nuke izan heldudan urtean. Alfaro dugu bertsolari bat, maitatua ezaguna, gaur ikusten da Ameriketan, badela etorkizuna. Ta bat nahiko heldu izan arren, begia dauka argia. Ez dakit daramadan pastela edota sugar dadia. Alfaro, Joni, Martin ta Todor, zuek daukazue distira. Olako erreferenteekin bertsoa doa urrutira. Bertsoa urrutira doa, eta zuekin ondora. Oso pozik ta alai gatoz gu, ona gaur San Frantziskora. Oiertan nerea zabiltzate, bertsotan ekin ta ekin, horrela irakasle izatea, erreza da bai zuekin. Gauza pixka zuzentzea ere, horixe da neurria da. Ni zoriondu nahi nuke gaur, Jesus harria da. Altzeinak esuz oraine guztiak, gogoratzen duztiak denbora pasatiak, eta deliratzen inen ote den hobiak. Bai harria da aipatzea da, gaurkoan askoz hobea, zure aurrean kantatzeagatik, gurea da orea. Pasatutako urte guztiek, eure
euren emaitza daukate. Segizaten bertsolaritzan transmisioaren kate. Hainbeste bertsolari dau hemen, gugabiltza nahiko ero. Eskerrik asko zuei dan hori gu hartzea gaitik bero. Pastela daukagu hemen aurrean, kandela dago errean. Bihotzez eskertzen dizuegun gaurkoan zuen barrean. Bukatzeko barkatu mesedez, hemen nire hanka sartzea, nolatan. Nola Arriagari Alfaronik bururatu zaiteitzea. Eta orain, saioa bukatzeko hurbildu mikrofonora eta kanta ezazue agur bana. Lehenbizi bertako bertsolariek kantatuko duzue eta azkenik kanpoko gonbidatuek. Gaurko saioan ibili naiz ni, justuan neurriz, alare denak egon zerate, oso pozez eta irriz. Aurrera ere segiko dugu, olako batzuk ekarriz, Eldun urtean hementxe bildu, nahi nuke zuekin berriz. Zuekin lan sendi naiz, oraitxeni atseginez. Horreki izaitia, ezitetaik ene ustez. Segidez agornorai, denbora guziez, zuekin nahi nuke pasatu, ni berze ehun urtez. Gaur egin diet, holtza hontan, aurre beldurta, itzali. Naizta egin zaidan, hemen bidean, burua erretak iskali. Neure irribarreta poz zabala, ezin inolaz estali. Zuek aurrean horri ikusita, bihotza baitzait irauli. Goza dezagun euskal kultura, ta euskara ez dadila itzali. Goza dezagun euskal kultura, ta euskara ez dadila itzali. San Frantziskora hegazkinean egin dugu viajea. Itxaso eta mendi berdeak ze ederra parajea. Oso pozik gaude hemen zuekin, ez da kasualitatea. Desiatzen ginen ezagutzeko euskal komunitatea.
San Frantziskora gaur etorrita, bersotarako nuen irrika, tain beste zale hor ikusita, bilotza izan dut pozez jauzika. Denon artean euskal kultura, degu pixka bat azita. Euskararentzat bertsoa baita, Ameriketan botika. Jarrai dezagun geurea eusten, Tarturren gorako zita. Ilusioaz itzuliko naiz, jaso ezkero gonbita. Jaso ezkero gonbita. Naizta jetlagak utzi dizkigun, neuronak eginda xisko. Hemen etxe bat aurkitu dugu, berde zurita gorrizko. Ta gaur moretik ere izan du, beti baita garrantzizko. Euskaldun nor nahi izan daiteke, berri edo jatorrizko. Mila esker San Frantzisko. Bukatu aintzin nik nahiko nuke, pertsona bat txalotzea. Zorionak eta mila esker, Mikaela Goiko etxea. Ez da erresa euskara ikasi, ta gaur ona igotzea. Mil esker nabota San Frantzisko, nahiko nuke oroitzea. Lortu baituzu gure bihotzak, goxo berotzea. Gaurtik aintzina zuen etxea, sentidut nere etxea. Gaurtik aintzina zuen etxea, sentidut nere etxea. Horrekin amaituko dugu gaurko saioa. Eskerrik asko gurekin arratsaldea pasatzeagatik eta ikusiko dugu elkar afarian eta barrean.